Gizartearen errealitateak beti hartzen dio aurrea legediari. Eta gaur egun daukagun legedia ez da zorrotz nahikoa alderdi askotan. Zigorrak ez dira oso eragozleak, bezeroi arreta emateko bulego fisikoak falta dira, legeak agintzen duen bezala gutxienez izan behar dira bat probintzia hiriburuetan, baina ez daude. Eta besterik adierazi ezean aktibatuta datozen zerbitzuak daude, erabiltzaileak izan beharko luke horiek aktibatzen dituena nahi izan ez gero. Halaber, hainbat trikimailu erabiltzen dira, operadoren gehiegikeriak, eskaintza engainagarriak, tarifen iruzurrezko igoerak, kontratuen ez betetzeak, eta azkenik telefono bidezko kontratazioak eta erabiltzaileen ezjankintasunak ere ez dute laguntzen.